Arratsaldeon ikusle, zer moduz ongi etorri bertan berri albistegira gaur otsaiak 24 hortzirala asteragoaz titular nagusiekin. Iruñeko Donibane eta Printzaren Arresi ikastetxeetan euskara ezartzearen kontrako helegitea onartu du epaile batek. Udalak dio, ebazpenak ez duela matrikulazioa baldintzatuko eta helegitea aurkeztuko du. Protesta modura elkarretaratze egin zuten atzo Iruñeko euskalgintzak, hizkuntza eskubideen behatokiak, ELA, LAB, Esteila sindikatuek eta Sasoia elkarteak. Iruñerriko LAB sindikatuko emakumeek pikete feminista aurkeztu dute. Nafarroako armarriak ordezkatuko du Ereñozduna Nafarroako jauregian. Iraian kendu zuten Nafarroako jauregitik urutze Ereñozduna oroimen historikoaren eta ikurren legea betetzeko. Iruñeko udalak egindako merkataritza eskaintzari buruzko ikerketaren datuek argi utzi dute Iruñeko biztanleek euren auzoetako supermerkatuetan egiten dituztela ohiko erosketak. Europar Batasunaren migrazio politikak salatzeko mobilizazioak eginen dituzte igandean eguerdiko 12etan Iruñeko autobus geltoki zarretik abiatuta. Bihar otsaiak 25 errefuxiatuekiko elkartasun jaialdia antolatu du Helpna elkarteak zentralaretoan. Bertan milaka errefuxiatuek bizi duten egoera zein den erakutsi nahi dute, baita diru-sarrerak lortu ere. Horrela, haien bizi baldintzak hobetzeko erabiliko dute. Hezkuntza kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia. Iruñeko Donibane eta Printzaren Arresi ikastetxeetan euskara ezartzearen kontrako helegitea onartu du epaile batek. Udalak dio ebazpenak ez duela matrikulazioa baldintzatuko eta helegitea jarriko du. Iruñeko administrazio auzietarako bi zenbakiko epaitegia kontzat jo du guraso talde batek iaz aurkeztutako helegitea eta ebatzi du legez kontrakoa izan zela hiriburuko bi haurreskolatan Donibanen eta Printzaren Arresian euskarazko hezkuntza eskaintzeko erabakia. Albistaiakin orduko helegitea aurkeztuko dutela iragarri zuten Iruñeko udaleko arduradun politikoek epaiak oinarri juridikorik ez duela iritzita. Atzo argitaratutako ebazpenean epaileak zilegitasuna ukatzen dio Iruñeko udalari haurreskolen hizkuntza eredua aldatzeko konpetentzia hori Nafarroako gobernuari dagokiola argudiatuta. Hau ez da Donibane eta Printzaren Arresi ikastetxen eredu aldaketaren aurkako lehen epaia. Iaz, Iruñeko haurreskoletako matrikulazio kanpaina osoa bertan bera auzoko agindu eman zuen administrazioko auzietako bi zenbakiko epaitegiak kautelazko neurri gisa. Orduan baina, Nafarroako justizia auzitegi nagusiak atzera bota zuen epaia eta matrikulazio kanpaina berrabiarazi zuen Iruñeko udalari arrazoia eman da. Hain zuzen, 2016ko auziaren jarraipena da atzo azaleratu zena. Ebazpena jakinarazi eta ordu gutxira agerraldia egin zuten Iruñeko alkate Joseba Sironek kultura, hizkuntza politika, hezkuntza eta kirol saileko zinegotzi Maider Belokik eta Maria Victoria Borja udalaren aholkulari juridikoak. Eta albiste honekin lotuta Iruñako euskalgintzak hizkuntza eskubideen behatokiak, ELA, LAB eta Esteila sindikatuek eta Sasoia elkarteak elkarretaratzea egin zuten atzo epaiarengatik protesta egiteko. Euskarazko hezkuntza eskaintzeko erabakia bertan bera uzteko Antonio Sánchez epaileak emaniko sententzia larritzat jo dute atzo arratsaldean udaletxeko plazan bildu zirenek. Iruñeko euskalgintza hizkuntza eskubideen behatokia, ELA, LAB eta Esteila sindikatuak eta Sasoia elkarteak izan ziren elkarretaratzean. Parte hartzaien artean Bakartxo Ruiz, Miren Aranoa eta David Anaute Bilduko parlamentariak zeuden. Asier Biurrunek eta Garbine Petriatik Iruñeko euskalgintzaren izenean, Iruñeko udalari norabide horretan erabakiak hartzen jarraitzeko eskatu dio eta bide batez babesa helarazi nahi izan dio. Elkarretaratzea salatu dute urte luze zupeneren esku egon diren instituzioek jo izan dutela euskaraz bizitzeko eskubidearen aurka eta orain aldaketaren instituzioek eskubideen eta justizia sozialaren bermean ematen duten urratsoro judizialki katramilatzeko estrategia gaitzesgarria dela gaineratu dute. Honekin batera, epai hau haurreskolen matrikulazio garaian plazaratzea kasualitate ez dela gaineratu dute.
Iruñerriko Lab sindikatuko emakumeek pikete feminista aurkeztu dute emakume langileen egoerak ikustarazteko eta protagonismoa emakume langileengan jartzeko bertzeak bertze. Martxoak 8 emakume langileen nazioarteko eguna laster helduko da eta hori dela eta Nafarroako emakumeen egoera lan munduan aztertu eta aurrera begirako zeinbait erronka zehazteko Iruñerriko Labeko emakume afiliatu eta delegatuen batzarra antolatu dute. Bada garaia sistema kapitalista heteropatriarkalaren logikaren baitan kokatzen diren berdintasun lege, politika eta neurrietatik haratago benetako politika feminista ausartetara jauzia emateko. Norabide horretan Iruñerriko Lab sindikatuko emakumeek tresna berri bat aurkeztu dute, pikete feminista. Gaur goizean zehar elkartu gara Iruñerriko emakume afiliatu eta delegatu ezberdinak batzar bat egiteko. Eta orain nolabait batzarra horretan egindako irakurketa eta nolabait ateratako ondorio nagusiak konpartitu nahi ditugu. Eta nolabait irakurketa horretan Berta Garzia eta ni neuk emanen dugu, Rosi Diarte. Testuinguru honetan, martxoaren 8an, Laster helduko delako, eta atzo, justo, txailaren 22an izan zen emakume eta gizonen soldata berdintasunen aldeko eguna, oinarri hartuta, ikusi dugu oso momentua proposatzela nolabait Nafarroako argazki bat egiteko, ez? Nafarroan lanen eremuan ematen den errealitatea ezagutzeko, konpartitzeko, eta baita ere guk egunerokotasunean gure lan zentrotan pairatzen dugun egoera ezberdinak konpartitzeko eta horren gaineko esan bezala irakurketa eta zenbat ondorioak ateratzeko. Gainera justo atzoko aitzakiarekin aipatutako egun berezi hori oinarri hartuta gu geuk sindikatu bezala kaleratu genituen zenbait datu eta instituzio ezberdinetatik eta zenbait medio ezberdinetatik ere kaleratu izan dira, ez? Zenbait datu. Batzuk bergogoratzearren edo azpimarratzearren, ez? Esatea, Nafarroan estatu mailan badagoela gizon eta emakumeen arteko soldata arraiarik handiena, eta hau lotsagarria da, triste bezain lotsagarria, 154eko aldea dagolako gaur egun Nafarroan gizon batek kobratzen duena eta emakume batek kobratzen duenaren arteko aldea. Eta estatu mailako ordea pixkat basuago bada, 132ko. Eta gainera esan behar dugu, hau zoritxarrez ez dela berria, eta izan ere 2009-tik hona hau goraka doan inertzia bat badela, ezberdintasun inertzia bat badela. Baina, soldaten arteko arrakala ez da nolabait arazo bakarra, ez? Zoritxarrez, sexuen abako lanbanaketaren ondorio bat besterik ez bada, ez? Horre azpimarratu nahi dugu, gaur egun oraindikan emakume hori egotzi eta inposatu egiten zaigula nolabait zaintzaren ardura eta etxeko lanen ardura, ez? Sarbidean ere, lan mundurako sarbidean ez dago oraindikan aukera berdintasun bat, eta hau bada egun 2017ko errealitatearen isla bat, ez? Halaber, salatu behar dugu, lan merkatu horretan aitortza eta maila basuagoko lanetara ere bideratzen gaituela sistema berak, ez? Eta askotan esan dugun bezala eta salatu dugun bezala, lan baldintza prekarionak eta segonkortasun handiena emakume langileok pairatzen dugu. Bi datu ere zentzu honetan, ez? Lanaldi partzialen 78% emakumeok betetzen dugu, eta gure behin-behinekotasun tasa ere gizonena, baina desente handiagoa da, ez? Emakumeen kasuan 26koa bada. Eta, beste elementu bat ere salatu egin duguna, eta gaur ere nolabait azpimarratu nahi duguna, bada, oraindikan sexuen araberako lanbanaketa bat egiten dela, eta beraz, sexu segregazio handi bat ematen dela, ez? Eremu feminizatuak askotan esan duguna, ez? Oraindikan, merkataritzan, ostalaritzan, garbiketan, esparru soziokomunitarioan, edo irakaskuntzaren kasuan nolabait 0-3 zikloak normalean emakume langileen eskutan geratzen da, ez?
Eta zentzu horretan datu bat ematearren, zerbitzutan 85% emakume langileek 85% zerbitzutan daude. Argazki hau luzatu genezake, baina argazki honekin ondorio garbi bat ateratzen dugu, eta bada emakumeok, nolabait emakume langileok diskriminazio bat pairatzen dugu, eta diskriminazio hau estrukturala da, egiturazkoa da, ez? Irudikatu da, nolabait, jada lan merkatua normalizatu egin dela, eta nolabaiteko berdintasun bat lortu dela, baina ez da egia, eta oso nabarmena dena bada, oraindikan lan merkatuak arautzen duten printzipioaz oso androzentrikoak edo erabat androzentrikoak direlak, eta logika heteropatriarkal batean oinarritzen direla, ez? Nolabait, mahai gainean dauden datuaz gain, gaur, batzar honetan, konpartitu ditugun errealitate ezberdinak eta nolabait, jaso ditugun ekarpen ezberdinekin, ondorio horretara heltzen gara, ez? Oraindikan ez dago berdintasun bat, diskriminazio bat egiturazkoa da, eta zaintza, banaketa, zaintzaren ardura ez da, oraindikan banaketa bat erantzukizun ikuspegi batetik ez da banaketa bat eman, eta lan baldintzak ere ez dira parekideak, gizon eta emakumeen lan baldintzak ez dira inolaz ere parekideak. Emakume langileen egoerak ikustarazteko, protagonismoa emakume langileengan jartzeko, emakume langileak ahalduntzeko eta lan eremuan pairatzen duten errealitatearen bozgorailu eta motorea izateko. Pikete feminista, praktika feminista ekintza sindikalean txertatu eta emakume langileen arteko aliantza lortzeko tresna bat izatea nahi dute, baita mugimendu feministarekin elkarlana burutzeko ere. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Nafarroako armarriak ordezkatuko du Ereñozduna Nafarroako jauregitik. Gogoratu, pasaden irailean kendu zutela Ereñozduna Nafarroako jauregitik oroimen historikoaren eta ikurren legea betetzeko. Kristalezko ikurrak 1,5 metroko diametroa du. Ereñozdunak kentzen hasi ziren iazko iraiaren 26an, 6 zatitan banatu eta eraikinetik kenduta Bianako Printze instituzioaren biltegira eraman zuten ikurra. Gaur amaitu dute prozesua Nafarroako armarria jarriz. Gurutze Ereñozduna Espainiako armadaren saririk preziatuena da eta Francisco Franco diktadoreak bere alde borrokatu ziren zenbaiti banatu zien 1927an. Nafarroako memoria historikoaren legeak behartu egiten du Ereñozduna eraikin publikoetatik kentzera, baina UPNren gobernuak sistematikoki uko egin zien kentzeko eskariei. Lege hori betetzeko urratsak egin izan ditu lauko gobernuak. Besteak beste, memoria historikoari buruzko koordinazio batzorde teknikoak 224 ikur frankista identifikatu zituen Nafarroan. Batzorde horrek emandako gomendioen artean zegoen Ereñozduna kentzea. Gobernuak iazko azaroan sinatu duen akordioaren arabera, Nafarroaren memoria demokratikoa berreskuratzea da asmoa, eta bakea, elkarbizitza askatasuna eta demokraziaren balioen kontra doazen ikurrak espazio publikotik kentzea. Oroimenari lotuta emandako beste pauso bat izan zen, Iruñeko erorien monumentuko kriptan obiratutakoen arrastoak bertatik ateratzea. Jose Sanjurjo eta Emilio Mola buruzagi frankisten aztarna zeuden bertan besteak beste. Iruñeko udalak egindako merkataritza eskariari buruzko ikerketen datuek argi utzi dute, Iruñerriko herritarrek euren auzoetan egin ohi dituztela erosketak. Iruñeko bizilagunek euren auzoetako supermerkatuetan egiten dituzte ohiko erosketak eta Aldezarra eta Zabalguneak egiten zaizki hiriko merkataritzagune erakargarrienak. Hiriko eta Iruñerriko eskariari eta eskaintzari buruzko Iruñeko udalak egindako ikerketaren bitartez lortu dira datu hauek eta diagnostiko bat egiteko baliatuko dira etorkizuneko merkataritzako plan estrategikoa osatzeari begira. Tokiko ekonomia jasangarreko zinegotzi ordezkari Patrizia Peralesek aurkeztu ditu prentsaurrekoan ikerketaren ildo nagusiak. Auren enpresak egin du Iruñeko merkataritza eskaintzari buruzko ikerlana, 850 inkesta eztabaida taldeak, aditu taldeak eta bestelako tresnak baliatuta. Iruñeko eta Iruñerriko merkataritza eskaria ezagutzeko ikerketa ordea
CIES SL enpresak burutu du telefonoz egindako 1000 elkarrizketa eta kalean egindako 1410 bitartez. Bi ikerlan horiek merkataritzako plan estrategikoa prestatzeko abiapuntu izanen dira. Plan horrek asmoa du Iruñeko merkataritza jardueraren testu ingurua zehatz-mehatz aztertzea, auzo bakoitzeko eskaintza bertako eskariari nola doitu zehaztea eta plana bera antolaketa plan gisa ezartzea, hartara lortuta batetik erdialdearen egoera sendotzea eta dituen aukerak sustatzea batetik eta bestetik auzoetako merkataritza eredu eta ardatzak garatzea. Europar Batasunaren migrazio politikak salatzeko mobilizazio eginen dute igande honetan eguerdiko 12etan Iruñeko autobus geltoki zarretik abiatuta eta aipatu ere 22 errefuxiatu etorri direla Nafarroara. Europa gotorlekuari ez, harrera orain. Goiburu hori izanen du igandean Nafarroako harrera hiriak eta help-nak deituriko protestak. Igandean aterako da autobus geltoki zarretik 12etan eta Iruña zeharkatuko du manifestazioak Merindadetako plazatik pasatuta eta Askatasunaren plazan amaitzeko. Ibilbidean hainbat performance eginen dituzte, bidean diren eta haien jatorriko herrialdetatik hainbat arrazoirengatik mugitzen diren pertsonen bidegabeko errealitatea islatzeko. Europako migrazio politika lotsagarriak salatu eta harrera orain egin dadin eskatzeko gauzatuko dute mobilizazioa. Eta bihar errefuxiatuekiko elkartasun jaialdia ospatuko da Zentralaretoan. Help-na elkarteak larunbatean antolatu duen errefuxiatuekiko elkartasun jaialdiaren nondik norako kontatzera etorri dira Xabier Ziritza eta Saioa Marina elkarteko koordinazio taldeko kideak Xaloa Telebistara. Bizkarra ematen ari zaien Europaren aurrean jasanezina den egoera bortitza bizitzen ari diren milaka pertsonen egoera ikustarazteko prestatutako jaialdia izanen da batetik eta diru sarrerak lortzeko bestetik. Pertsona haien bizi baldintzak bere osotasunan hobetzeko soilik erabiliko den dirua. Hona hemen jaialdiaren xetasunak Xabier eta Saioaren eskutik. Bai, lehen esan dugun bezala, bururatu zegoen egitea elkartasun jaialdi hau bi helburuekin, alde batetik dirua lortzea, beharrezkoa delako, hori afariak emateko eta lan egiteko, eta beste aldetik, nolabait, kontzientziatzea jendea, azken finean, horrekin bada aitzaki bat arazo larri honetaz hitz egiteko. Eta bi helburuekin sortu zen. Orduan hasi ginen pizkate harremanetan jartzen eta lortu dugu Los Apandadores, Constantension, los Raperos de Maús, gainera Raperos de Maúseko Moises gurekin egon da Grezian, eta Constantensioneko ere bai beste kide bat joango da hemendik gutxira. Eta gero Tonino Carotone eta Kutsi Romero ere izango dugu gurekin kolaboratzaile moduan. Eta sarrerak 8 euro balio du eta zuzenean bidaliko dugu osoa. Bai, Belgradon ari garen lan honetan. Eta gero diruaz gain, hori, duintasuna bidaltzeaz gain, gero hemen aldarrikapena. Eta ja 500 sarrera saldu dira, oraindik gelditzen dira. Eta orduan, hor jende guztia elkartzea ez dakit, helburu berdinarekin. Zaitezte azkar hartzera sarreren bila. Bai, eta bide batez aprobetxatu behar dugu, Lacturaleren bidez egingo dugu sarrera bakoitzeko esne litro bat bidaliko dugu Paris 375 eta jantokira. Orduan hori gero dira noticias, La Factoría, Festaro Telebista eta Caja Rural gurekin egon dira, hori sostengoa eman dipute eta eta hori larun batean. Suposatzen dugu eventu polita izango dela. Goazen orain ikustera astebururako eguraldiaren iragarpena zein den. Otsaiak 24 ostirala zeru hodeitsua gaurkoan Iruñerrian eta euria egiteko aukera asko goizean zehar batez ere. Arratsaldean ostarteren bat ireki daiteke eta egunaren amaieran hodeiak gutxituz joango dira. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira gaur, 10 graduetan kokatuz eguneko altuenak eta minimak 0 gradutan emango dira.
Egunaren hasieran goibel egongo da baztan ere eta euria egingo du. Arratsaldea aurrera joan ahala atertuz joango da, iparraldeko haizea nagusituko da egun osoan zehar eta temperatura maximoak asko jaitsiko dira, 6 graduetan kokatuz eguneko altuenak. Biharko egunari begira, Iruñerrian lainoa eta lanbroa esnatzerako, eguzkitsu egongo da goio-deien tarte batzuekin, haizea ahul eta aldakorra izango da eta temperatura maximoak nabarmen igoko dira bihar, minimak mantentzen diren bitartean. Goizean lainoa eta lanbroa baztanen ere, goiza eguzkitsua izango da, haizea aldakor ibiliko da, hegoaldekoa nagusi eta temperatura maximoak nabarmen igoko dira biharko egunerako. Gaurko egunari begiratuta Nafarroa guztian temperatura jaitsi egingo da eta euri pixkat utz dezake egunak. Fronte hotz baten eraginez hodeiak ugaritu egingo dira eta euria ekarriko du horrek. Arratsaldean atertzera egingo du eta egunaren amaieran ostarteak ireki daitezke berriro. Temperatura desente jaitsiko da eta eguneko minimak orduantxe neurtuko dira egunaren bukaeran. Iparraldeko haizea nagusituko da egun guztian zehar. Eta orain, goazen ikustera, otsailaren 25. egun honek utzizkigun albisteak. Iruñeko Donibane eta Printzaren Harresi ikastetxeetan euskara ezartzearen kontrako helegitea onartu du epaile batek. Udalak dio, ebazpenak ez duela matrikulazioa baldintzatuko eta helegitea aurkeztuko du. Protesta modura elkarretaratze egin zuten atzo Iruñeko euskalgintzak, hizkuntza eskubideen behatokiak, ELA, LAB, Esteila sindikatuek eta Sasoia elkarteak. Iruñerriko LAB sindikatuko emakumeek pikete feminista aurkeztu dute. Nafarroko armarriak ordezkatuko du Ereñozuna Nafarroko jauregian. Iraian kendu zuten Nafarroko jauregitik urutze Ereñozuna oroimen historikoaren eta ikurren legea betetzeko. Iruñeko udalak egindako merkataritza eskaintzari buruzko ikerketaren datuek argi utzi dute Iruñeko biztanleek euren auzoetako supermerkatuetan egiten dituztela ohiko erosketak. Europar Batasunaren migrazio politikak salatzeko mobilizazioak eginen dituzte igandean eguerdiko 12etan Iruñeko autobus geltoki zarretik abiatuta. Bihar otsailak 25 errefuxiatuekiko elkartasun jaialdia antolatu du Helpna elkarteak zentralaretoan. Bertan milaka errefuxiatuek bizi duten egoera zein den erakutsi nahi dute, baita diru-sarrerak lortu ere. Horrela, haien bizi baldintzak hobetzeko erabiliko dute. Eta hausi izan da dena gaurkoz bertzerik ez, mila esker zuen arratagatik eta asteburu ona izan. Aio! Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meak auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino.
Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.